Ez dakit nor den, baina norbaitek denbora bat kalkulatu dit hemen. Eskaileretako argiari sakatu eta bertan gelditu naiz ikustera. Noiz suposatzen hauten kanpoan. Noiz behar nuken beste inon. Agian beste inorekin. Edo ez behintzat hemen. Bakarrik. Geldi. Isilik. Ezertan ez. Batazbesteko presentzia bat dut munduaren leku zehatz honetan. Eta nire ausazko existentziaren denbora agortzea erabaki dut gaur. Beste inori eszedenterik utzi gabe. Norentzat dira nire segundoak nien nagoenean? Ordezkatzen aldaute. Bigarrenez, sakatu diot argiari, geldi, ezin asmatuz, zein beste unerengatik sakrifikatu beharko nukeen une hau. Zein beste lekutan, pentsatu nauten. Ta zer beste bizitza, amestu didaten. Lur guztia oskatu eta ahosa baian sentitu ahalko banu, zoriontsuagoa nintzateke une batez. Alberto Cairo. Esperimentu geofagoa lorategian. Lur pixka bat hartu dut etxeko baratzetik eta arriskak baztertuta ahoratu gero. Baina ez dut denak kentzerik lortu. Minduta, odoletan hasi zaizkit hortzoiak, eta murtxikatzen jarraitu ahala elkarrekin nahasten eta ahosabaira itxasten sentitu ditut odola, lurra, eta denborak bere patxadaz bertan pilatutako mendeak. Odola,
lurra, mendeak. Hitz larriak hirurak, baina baita zapore handiri gabeak ere. Eta birrintzen doaz gainera, pixkanaka, hortzartean, eztarrian, urdailera bidean. Paradogikoa irudi lezake, funtsean metatutako denborari buruz ari garelako. Baina urgentziazko bihurtu zait dena, bizi eramailea naiz orain. Zuhaitz bat az dezaket nigan, ta metafora beharri gabe izan naiteke inoren gerizpe. Konkistan azakete, alokatu, edo agian baita bakean utzi ere. Garrantzi estrategikorik gabeko irla bat nola. Izan ditzaket sustraiak, banderak, ta biztanle gutxi gora bera zoriontsuak. Ardura handi baten jabe naiz. Munduari indarrez lapurtutako lurralde hau defendatu beharra dut iraungo ez duela dakidan arren. Herrialde bat salbatu behar dut haren desagerpena desio duten beste herrialde eta mapa guztien aurka. Baina dena ez da nekagarri. Une batez, atsegina ere bada geografia izate hau. Pertsona bezain leku sentitze hau. Errautsak. Eriotzaz ari zara Bazkalondoan, ama. Zure eriotzaz eta nireaz ere bai. Ze zure errautsak non zabaldu adierazi nahian zabiltzala, normaltasun beldurgarriz mintzo zara, nire existentzia aurreko eriotza modu hartaz. Harrituta entzuten zaitut gainontzeko aukera guztiak isildu eta urbasa aukeratzen. Arrazoiak datoz gero. Esaten didazunez, niri esaten didazunez, han izan zineten beste edonon baino zoriontsuago, eta han egon zineten denak. Ez daukat beste lekurik nire rautsak zabaltzeko. Bare ari zara, bare egi. Zure egunik onenez ezer ez dakidala ohartu naiz kolpez, ni gabekoak direla, zure egunik beteenak. Eta zuekin batera han egoteaz hasi naiz fantaseatzen. Gogoan darabilzun nire jaiotza aurreko egun hori zuekin batera pasatzeaz. Hizketan eta laino artean kontatzen duzunez, elkar doi-doi ikustera helduz eta gure kontuak beste iparrik gabe. Ohartuko alzinateke nire presentzia, ama? Ezagutuko alninduke zu semetzat? Eutxiko alzenioke ni izateko aukerari baita ni ezagutu ondoren ere. Bat gehiago nintzateke agian izebaren eta zure artean, bat gehiago urbasan gu eta besteentzat kozinatzen. Amonak, zure bitartez pasatako patatak zuritu ala, zergatia ongi ulertzera iritsi gabe, baina ni ere, zure zerbaitan diorren parte sentituz.
Nazkatu naiz horren beste bertikaltasunez. Hainbeste mende. Hainbeste hautaketa eta zer. Etzan naiz. Eta hemen aldarrikatzen dut bizitza. Errealitatea gertatzen den bide gurutze honetan. Badaude gehiago, badakit. Baina hau da nirea. Hemen eteten eta elikatzen du mundua nire identitateak. Hemen altxatzen naiz kapitalismo mundialaren kontra. Eta hemen sentitzen ditut bere atzapar gozoak. Bere salgai, bere kapital eta bere jende zirkulazioko detua. Berdin dio. Bazterrean uzten ditut hiltzen eskaintzen dizkidan bizi erosotasun guztiak. Jendea ez? Jendea hurbildu egiten zait. Begira dauzkat erakusleihoak ikustera etorri diren familiak. Nik ez diet ezer saldu nahi eta, claro, ez dira nitaz fio. Udalari kexaren bat jarriko dioten irrikitan nago. Sala nazatela. Eska ditzatela karbono frogak edo. Nik ere jakin nahi dut nire ezurretatik zenbatek ageri duten bizitza mota arrastoren bat. Eta etorriko den ze giza klaseren kate begina izen. Entzun. Txamponak non bota asmatu nahian dabil baten bat. Eta elkartasuna adirazi gogoz beste hori. Aldarrikapen gixakoren baten bila irakurtzen ditu nire adarrak. Alferrik. Zenbat ez den errezagoa hiltzea bizitzea baino hori da mezua. Eta aski zaidala bizitza, bizinaiaren zat. Ez da gutxieneko kontsigna izatera heltzen eta txandaka, aspertu eta joan egiten dira guztiak. Ni ez. Ni gelditu egiten naiz. Nik sustraiak nahi nituzke. Edo eternitate zantzuren bat inguratzen nauen konkrezio nahaspila honetan. Zerua ikusten dut, eraikin artetik zeru puska bat, odei batzuk. Begira aspertuz jarraitzen ditut. Mugitzen dira, desagertzen dira, mugitzen dira. Ez didate balio. Behin esan zenidan, literatura edo gorputza, besterik ez genuela merezi. Eta arrazoia zen nuen. Orain bai, orain ja poeta nafar bat. Azkenean poeta nafar bat. Iruñeko telefono gidaren irakurketa apetatxua. Ba, adibidez daude bimuga eta zelai bakarra. Ta lau argal. Baina beteta bakarra. Zazpi zapata, zango bakarra. Hogeita lau abadia, baina meza bakarra. Hogeita bederatzi gaztelu, baina noble bakarra. Berrogeita malau eraso, baina orden bakarra. Eunda larogeita mazazpi mila bederatzireun da hogeita mabi biztanle, baina zu bakarra. Fonendoskopioa frogatu nahi duzu. Fonendoskopioa frogatu nahi duzu eta hotza da metalaren memoria haragian. Ahaztua nuen, baina horrek bereizten gaitu. Hau da gorpuek gogoratzen ez dutena. Arnaza eskatu didazu.
eta nik eskaini. Eta zahartzen entzuten nauzu, elkar arnasaldiz arnasaldi ondatzen utziz. Zure mediku isilunentzat da orain nire misterioa. Bizitik nago. Baina niretzat gorde dut une batez, horrekin harritu izanaren poza. Gauza komplikatu bat egiteko instrukzio simple batzuk. Hau da, infinitua dastatzeko egin behar dena. Infinitua dastatzeko itsasotik lasterka atera eta azalak eguzkitara utzi, biluzik eta zimurtuta haragiaren zama gozatu eta erabat jantzi gabe etxeratu. Agurtu bizilagunak bizkor eta erabat biluztu gabe zure aluan nahasian sumatu milimetro bakoitzaren garrantzia eta inmentsitate haren zaporea, absolutua. Absolutua eta hile bakan batzuk. Portu ikusten zen, baina etxeak eraiki zituzten aurrean eta orain ja ez. Portu ondoan bizitzeak azkenan dauka argitasun izugarria dagoela beti, bai egunez, bai gauez, eta harritzen ninduen txikitan juten ginenean amonaren etxera, arautzen dagoen etxera, bertan argirik etzegoen ez, nola izarrak ikusten ziren, eta nire etxetik etzin ikusten, amari galditzen nio nia zergatik zen izar gehiago arautzen. Argi horrekin bizitzera dituta, ba, harrituta zertzen argi egotea. Jaio nintzen Leonen eta han geneukan etxea, adobez eginda, lurrezkoa. Kanpotik ikusita, dana lurrez, marroia. Pues dana daire gogoramenak, gogoramenak, pila. Ni dauka fijazioa soinuekin eta gauza guztiekin. Atea handia zabaltzen baldin baduzu, zarata egiten du, eta inoiz ez dugu kendu. Soinu hori niretzako da oso importantea, porque da, gogoratzen naiz betidanik egon dela. Nire aita behin etorri zen, bueno, lehenengo aldiz etorri zen ona, lehenengoen zaila, eta bera, holan ikusi nuen, como raro, denbora oso begiratzen alde batetik eta bestetik, eta esaten esan zidan. Hemen zentraba aquí, pero hai salida? Por claro, mendia, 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 mendia. Etxea zen, pues, Torreón, 10 pisuko ba, eta gu bizi ginen laugarren pisuan. Batxutan sartzen nuen egon gelara, ba, gustatzen zaidalako musika. Eta hori zen privilegio moduan, ba, aitarekin entzutea musika klasika. Berari gustatzen zaiona zen Beethoven edo Mozart. Eta gero Renato Carasone. Jo, farregarria zen entzutea. Nire aita fascista zenez, joan zen guda ostean Rusiara eta alemanekin egon zen. Ba, zegoen despatxo bat, eta han beti zeukan nire aita Luger, alemana, eta boltsebikeko izarrak. Eta segurazki hil zuten bere garaian. Eta hori zen nik txikitan gogoratzen naizela eta harritzen naizela. Luger, pistola alemana bat. Ja, larogei urte zeukanean hasi zen margosten. Eta orduan, bapatean etxe osoa zegoen kuadros beteta. Eta lehena izan zen kardo bat edalontzi batean. Hautsontzi batean. Eta tituloa zen koexistentzia.
tomatez aitarekin. Baratzeaz galdetu dizut aita, baina zurekin egindako manifestazioetara egin dit gogoak alde bat batean. Amnistiaren alde, independentziaren alde, euskeraren alde, sozialismoaren alde, inoiz gutxi gure alde, zure eta nire alde. Arrotzak izan gara denbora batez, pankarta beraren atzean, bi ez ezagun. Etxean, etxekotzat genuen elkar, baina ez ginen etxe berekoak. Txundituta entzuten zintudan lanak bueltan jaurtitzen zintuenean zure itano borda izendegi abeltzain kontu eta sortetxearekiko loturei adi, baina nola eta zer erantzun asmatu ezinik, zurekiko giltza eta hizkuntzari gabe. Zer da hau, galdetzen izun, eta zuk esaten zenidan? Urritza. Edo galdetzen izun zer da susera, edo zer da txulubita. Eta zuk, erantzun egiten zenidan pentsatu zagian ergela nintzela. Ergela. Eta esanez, urbanita bat nirudiela. Urbanita. Edo señorita bat, bestela. Señoriten pare baztertzen nituelako sastraketako arantzak atzpuntekin minik ezartzeko. Señorita. Aita, ez dugu asmatu elkar apartatu eta elkar errekonozitzen eta mindu egin zaitut horregatik, zuri ere, ulergaitzak eta baztertzeko hain zailak zaizkitzun, hitzekin ahoa betez. Defraudatu egin zaitut, saldu egin zaitut eta dagoeneko hilere hil zaitut. Baina ezinbestean hori izan da gure abia puntua. Jada ez gara pankarta beraren atzean aritzen eta ez gara joaten mendira elkarrekin. Etxean ere gutxiagotan egiten dugu topo. Helduak gara honezkero, helduak biok, aurrenekoz. Bakoitza bere min eta bere kezkekin gu, bi gizon lanpetu, bi gizon nekatu, bi gizon señorita, azken batean, bi gizon. Hala ere, maiz ez dakigu elkarri zer ezkutatu eta isilik gelditzen gara oarkabean, idazle potolo ez galdetzen diazu, akaso musika talderen batez nik denak oso txarrak direla esan, eta zuk irribarre egiteko. Baratzea, aipatzen dizundik gero, eguraldia, ardiak, gaur bezala, ia edo zer. Eta harrituta entzuten zaitut beste behin, ez ordea berriro ere arrotz zaitu dalako, baizik eta urtengo lehen tomate ezari zarela, nire burua ikusten dudalako zugan lehen aldiz, gorri eta nabarmen, zure pare, zure arerio, zure seme. Euskal Herria. Euskal Herria Ginsberg erara. Euskal Herria. Dena eman behar nizun, baina pixka bat baino ez dizut kendu. Euskal Herria, 1.180 euroko soldata eta beherantz 2011ko abenduaren 28an. Euskal Herria, neure burua ere ezin dut eraman eta zein godet zurekin? Hasteko,
aukeratu egin behartzen nuke, edo zirkustantzia, edo helburua, edo aitzakia. Sukarra daukat eta enago asmakizunetarako, utz nazazu bakean, sikiera une batez. Ez dut poemarik idatziko burua argi izan arte. Euskal Herria ez etorri zure historiarekin, gurea da errua, ze pasa zaigu. Geuk izan behar genuke zerutiarrak eta ez beste munduren batek. Egongo dau konpontzeko moduren bat iraganera edo etorkizunera jo gabe, ezta? Sarriona India Kariben bizi dela diote, eta ez omen da sekula itzuliko. Etxigarria da. Euskal Herria, 88 amona baino ez kobazuloetatik, Oteizaren kalkuluak, zure iste bidean diren Volkswagen eta Daewoo fabriketaraino. Ta orain ze, nora zoaz? Noiz izango zara dituzun iraultzaile guztiek merezi duten bezain libre eta ederra? Edo akaso nahiago duzu pankarta eta turismo bulegoetako existentzia kolaterala? Batzuetan pentsatzen dut Euskal Sukaldaritzaren marketing kanpaina bat besterik etzarela. Oinazeak eta nekeak gora bera Euskal Herria, hau da itxasoan atzak busti, supermerkatuan ilara egiteko varianteetako batean espezializatu eta aragiari heltzen ikasteko duzun aukera bakarra. Benetan existitzen saiatu behartzen nuke, azken bururaino existitzen. Pozarren ordainduko nizuke hilobi bat Euskal Herria, zein izenekin ehortziko zaituzten esango bazenit. Baina euria ari du, eta ez dakizu zein aldetatik. Zurekin ezin da, eguraldia zere hitz egin. Euskal Herria zure berehalako jaiotza horrek ez alnau igogailuan harrapatuko. Ze ordutan bizi gara Euskal Herria? Nazio bat garela diozu, baina bakarrik nago. Oraindik ez didazu kontatu, zer egin diozun nire herriari. Euskal Herria, bazato zela aldarrika ari dira denak, baina nondik etorriko zara? Zen geltokitan itxarango zaitut. Nola ezagutuko dugu elkar? Euskal Herria, zuk badakizun nor zanen? Zenbat jenderen ardura duzun? Badakizu haietariko zenbatek gozatu nahi lituzketen euren zauriak nireekin gaur gauean? Ez gehiagin hasi. Aski dut portzentaje txiki bat, zehatza ez izanik ere hurbilpen soil bat eta banoa arekin oheratzera. Hori ere ez. Euskal Herria, noiz erregulatuko duzu zure militar eta polizia guztien boten modeloa? Noiz zapalduko zaitugu guztiok berdin. Bakeaz eta baketzearen presaz ari zaizkizu denak orain barkatu beharraz eta barkatu ezin denaz, baina beti hala ezagutu zaitut nik. Euskal Herria, talka egiten dute zure abizenekin Kubaraino heltzen diren Bizkaibusek eta laguntza humanitarioek. Astiz kapitaina. Pinotxet Ugarte. Astiz kapitaina. Catalina Erauso. Astiz kapitaina. Juan Zumárraga. Astiz kapitaina. Astiz kapitaina. Adostu ezagun iragana nahi baduzu. Ikustekoa nintzen umetan. 11 urte nituenean, tirokatutakoa Guardia Zibil baten ordez politikari bat izana, errore estrategikoa zela esanarazi zenidan. 14 jangela zarduratzen zirenei presoen aldeko gose greban ginela esaten genien protesta ostiraletan egutegi kristauaren araberako eskola publikoan, ostiraletan arraina baino jan ezin genuelako eta niri ez hitzaidalako arraina gustatzen. 15 nire burua gogoratzen dut plastika gelan Van Goghen logela margotzen ari nintzela, senide bat kartzelan preso zuen klasekideari, amnistia zer den azaltzen. 19 Bilbon lehenengoz etari ezetza publikoki ematen 2004ko martxoaren 11ko Madrilgo atentatuengatik, eta bai, Euskal Herria bai, ordurako banekien ez zela eta izan, zain neuzkan hildakoak jaio nintzenerako. Madrilera joan bainoren, nire lagunak esandakoa ere bai. Zuk bakarrik aurki diozu jokezu, zentzu pixka bat guzti honi. Bera ere ez da itzuli, eta esango nuke jadanik nirekin baino ez dela aritzen euskeraz. Euskal Herria, ohartu naiz ni ere banaizela Euskal Herria. Berriro ari naiz nire buruarekin bakarrik izketan. Ziur aski, nire buruari barkatzen ez dizkio danak dira, zuri barkatzen ez dizkizu danak. Barroteen zein aldetan zaude Euskal Herria? Elektrodoen zein ertz ezagutzen duzu. Zein muturretik
eusten diozu pistolaren eta garezurraren arteko oreka ezinezkoari. Euskal Herria, tigrea eta bildotxa sortu zituena izate bera ote den galdetzen dio bere buruari Blakek poema batean. Blakek ez zintuen ezagutzen, tanik ere ez. Euskal Herria, enaiz zutaz fido, zan ere, nortzara nietzarenean? George Bushen administrazioak egindako jazarpenez aritu zitzaidan iruindar bat aurreko batean. Arte galeria ederra du, ikusi behar zen. Eta New Yorkeko artista ezkertiarrek aurrera egiteko izan dituzten ostopoak kontatu zizkidan. Egunkaria eta eginen itxierak aipatu nizkionik eta berak baietz, baietz erantzun zidan baietz, argi zegoela baietz. Baina zeri buruzari nintzen arrastori jakin gabe. Euskal Herria, ze gezur errespetatu behar nizukenik. Nork pasadit zure lekukoa? Nire gezurra altzara? Ezin dizkizut tortura deklarazioak irakurri, horra egia bat, ta gehiago dauzkat. Euskal Herria, entzun behar zenituzke Amerikari buruz Ginsbergek idatzitakoak. Nola luzatzen eta luzatzen eta luzatzen eta luzatzen eta luzatzen dituen lerroak arnasaldiak ematen dion erritmora. Ni ere saiatzen naiz behin eta berriro, baina suspirio bat trabatzen zait. Euskal Herria, haiene Euskal Herri goxua. Zure presidente edo lehendakari izan nahi nuke. Herrialde baten ordez, oihartzun bat gobernatuko nukeela jakinik ere. Land of the Basque. Euskadi. País Vasco. Euskal Herria. Euskal Herria. Euskal Herria. Euskal Herria. Euskal Herria. Euskal Herria. Euskadi. País Vasco. Euskadi. The Basque Country. País Vasco. País Vasco. Basque Homeland. Euskal Herria. Euskal Herria. The Basque Country. País Vasco. Euskal Herria. The Basque. Basque Homeland. Euskadi. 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 Euskadi, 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 Basque Country gara. Euskal Herri, Euskal Herri, Pei Basque. Euskal Herria. Euskadi. País Vasco. Euskal Herria. Pueblo Vasco. País Vasco. Euskal Herria. Euskadi. País Vasco. País Vasco. País Vasco. Euskal Herria. País Vasco. Euskal Herria. Euskadi. Euskadi. Gora Euskadi askatuta. Basque Country. Euskal Herria, provincias vascongadas, País Vasco y Euskadi, comunidad vasca de Euskadi. El País Vasco entero. Departement Basque, colectivité territoriale basque. Euskal Herria es pueblo vasco y Euskal Herria sería la ciudad vasca, ¿no? Dime en algunas 25 palabras, ¿qué sabes de mi país? Perdón, ¿me puedes repetir la pregunta? ¿Qué sabes de mi país? Bueno, pues sé que es un país donde vive gente maravillosa. Que ha habido en el tema de política algunos cambios y no sé mucho más. Gracias. Euskal Herria, zu zein urratxetan ari euskaraz? Nik zu ez ulertu. Ez gilegi, eh? Baina, bueno, pixkana, puzke, euskera zaia, euskera oso zaia, bagina, zesan, geniesa jon, nik hori ez entzun inion. Zuk bai, zuk entzun, zuk ulertu. Euskal Herria, ni lan 10 ordu eta gero euskaltegi, baina ni orain despedido. Ni orain despedido, ni saiatzen, baina ikastea zaia, euskera oso zaia, oso oso. Ba, poliki, poliki. Euskal Herria, guraso langabe euskaldun berri euskarazko produktu kontsumitzaile laguntza emaile bersolari utopiazale gudaroste bat daukazu zure aginduetara. Baina ez dakizu arekin zer egin.
Euskal Herria Arnaldo Otegik kanpoan behar luke. Zuk ulertu edo paso total. Euskal Herria ez zen ongi egon politika egite utxagatik nire laguna ezkutatzera behartzea eta etxera itzuli zenean poliziak atea kolpez botako zuen beldurrez amarekin lo egitera bultzatzea. Euskal Herria guapo, oso guapo atera zenuen nire osaba, traizionatu zintuela esateko egindako kartelean, oso guapo. Baina zer egin zizun zehazki? Behar bada nik ere traizionatu zaitut, oarkabean, gosarirako esne marka bat erosi ordez besteren bat aukeratzean. Euskal Herria ze iritzi duzu biolentziaren banalitateaz, ez dizut zerrendarik egingo. Baina hartu ordu erdi bat zure buruari Googleen erreparatzeko. Euskal Herria zenbat garren errepikapenean erdituko zara. Euskal Herria zenbat garren errepikapenean erdituko zara. Euskal Herria zenbat garren errepikapenean erdituko zara. Hau deni. Hau deni irakurri diot poesiak egin behar lukeen zerbait. Bere existentzia soilagatik eta gertatze hutsagatik horregatik bakar bakarrik ospatu behar luke dena. Basque is cool. Basque is cool izeneko kanpaina bat abiatu dute Etxepare institutukoek. Zergatik nik ezin zaitut ospatu alako bake batez? Ez dakit zehazki zer esan nahiko duen, baina batzuetan zure existentzia besteko indarrez ospatzen dut zure existentzia eza. Zuri berdina gertatzen zaizu nirekin. Euskal Herria bukatu egin behar genuke. Bingoagatik bukatu hasiera hasieratik. Geroak esan beza, herri bat izan zan, edota atxe mai ogun ontan iraunde zan. Euskal Herria hau ez da dena, baina bai nire pixka guztia. Hil berri den aitaren arrastoa besarkatzeko, ilaran paratu jantokiko lau aulkiak. Egiaztatu serien egin zituztela eta beraz denak berdin-berdinak direla. Tolestu belaunak eta eseri haietako batean ipurdia ipurdiari dagokion gunean pausatuz. Errepikatu prozesua beste hiru aulkiekin. Eta haietako bat laxoago dagoela sumatuta, inguruko inork ez entzuteko moduan esan, honetan eseri zen gure aita. Objektuak. Hau guztia bukatzen den egunean, objektuak izango dira gutaz eta gure ordez mintzatuko direnak. Orain inguruan dudanaren arabera ezagutu eta epaituko naute gerokoek. Aulki bat izango da nire ahotsa, bukatu gabeko zopa bat nire biografia. Egindakoak ez dio bat ere axolako eta ez da egin asmo nuenak ere. Orain egiten ari naizen hau baino ez. Ondorioztatuko dute hozkailuagatik, nahiko ongi elikatuta nengoela, mintzo nintzela hizkuntza batean, bitan, eta kezkatu edo egin ninduela munduak egunkari, aldizkari eta telebistagatik, beste norbaitekin bizi nintzela etxean, galtzerdiak biltzeko bi moduengatik, eta ariketa gutxi eginagatik eta 1943ko bomba baten ondorioz 2011an hildako bi aurren albiste eta joan etorriko kultur ziztrinkeriak gora bera, baldintzak izan, banituela, zoriontsu izateko. Hau guztia bukatzen den egunean,
izango naiz etorriko diren hoien konklusio nahiaren neurrikoa. Erreplika eta zehaztapen aukerarik eskaini gabe esango dute. Hau izan zen bere garaia, hau bere lekua. Arraitz da Ultzamako herri bat eta Badagoko bazulo batan eta orain dela urte pare bat aurkitu zuten Europa mendebaldeko maparik zarrena. Orain dela 13.660 urte. Ba, bueno, hortze egon mapa hori da ez nion inoiz kasurik egin, talako baten Googleen sartu nintzen ikusi nun irudia eta da pues harri bat laumarrarekin, ez da. Ez, baina hasi nintzen pentsatzen eta bueno, ba, mapa hori zergatik egin otezun, ez? Gizon horrek orain dela 13.660 urte edo emakume horrek ba, aski ongi ezagutuko zuen bere basori. Bueno, ba, zergatik egin otezun, ez? Hau da, poemaren titula da, pertsona batek mapa bat margotzen du arraizko kobazuloetan orain 13.660 urte. Hauntz bat, urputzuak. Hau da jakin behar duzuna, leku hau naiz, etorri. Mendi, ibai, aran, gerizpe, hemendik pasa naiz ni, hemendik pasatuko zarazu. Ezagutzen ditut arriskuak, mehatxuen kokapena egin dizut, eizagunerik onenena, oreinak. Harria kolpatzen dut, entzun. Oihartzuna zabaltzen aranean, marrazkia, marraztutakoa estaltzen. Hau da, enarek hegaldi bakoitzean ego kolpe bakoitzarekin eraitsiko dutena, eta hau da mantendu nahi dizudana. Ikusten dudan guztia naiz. Lurra mugi dezake nire zain basoaren ikara txikienak, ikusi nola azten dituen errekak nire egarriak, nola trinkotzen basoak piztien uluak. Elurra. Elurra orain. Edatzen noa ni ere, pausatzen basoko zuhaitzetako hosto guztien aurpegi guztietan,
ukitu gabe laztantzen ditut eta dardara egiten dute, hori iraunarazi nahi dizut. Gauzek ez dute izenik behar. Gurutzatu ditzaket, badira, banaiz, bagara. Baina marra hauen artean, putzu, aran, hauntz, gerizpe, igartzen zaitut nonbait zu ere, mendi, orein, putzu, baso, igartzen zaitut nonbait zu ere, otxo, harri, zulo, aran, su, igartzen zaitut nonbait zu ere, ikara baso, dardara, itzal, igartzen zaitut nonbait zu ere. Harri honetan zaude, bazara. Harri honetan nago, banaiz. Etorri, hau da bizitzea hemen.